Imanol Askoek irabazi du aurtengo berriaren bidaia eta mendi kroniken lehiaketa. Aragoiko Pirineoetan bizitako abentura jaso du Askoek Faja de las Flores omen idazlanean. Mendiak eta herriak gidari elkarteak Eskoziako Noidar penintzulara bidaiatzeko aukera eskainiko dio Askoeri. Zaria Martin Ugalde Kulturparkean jaso du. Felipe Uriarte Mendiak eta Herriak elkarteko kidearen eta Inara Lasa Berriako marketing arduradunaren eskutik. Oker baten historioa kontatzen du Faja de las Flores omen kronikak. Izen horretako ibilbidea egitera abiatu ziren Imanol Askue eta bere semea, orain dela lau urte, Ordezan Aragoi, Espainia. Bidean erratu eta bestelako ibilbide bat osatu zuten ordea, Faja Blanquera izenekoa. Momentuan egin unean edo, jo, nizera bai arrarua edo somatzen nuen, ez? Ba, jo, argazkitan da ez duen ikusi, parajaiek ez oso politia, paraje oso politiak, baina zerbait arrarua bat zegoen. Eta gero ja itxea jo nintzen eta interneten edo behiratu nunean edo, aber, argazkiek eta ikusen nuen, ez? Dekaldia makustua, Faja de las Floresen, azpikaldean edo ibili ginela, ez? Baina damu izaten da, jo, pena ikan da bat ere ez, eh? Tokia da, oso politia da, oso politia. Bakarrikan izan zela, abentura kutsu bat izan zula, izan zen ez genekin zer aurkitu gogin da, aurra segi, eta gustatzen zaiti idaztea, idazten dut, baina mendikronikak eta ez, mendikronikak, bidei kronikak gero, hombre, beti bai, zerbait idatzi bai, ez? Baina horrelako ariketan ez dago izan da, bueno, politia izan da, horretan jartzea, eta lehenen galdia idazten duen horrelako zerbait, eta politia izan da. Zer kontatu bezain importantia da, nola kontatzen da, edo ze ikuspegitatik da, eta hori ariketa bat egitea da azkenean, bai ipuietan, eta bai horrelako, nik uste horrelako kronika bat kontatzeko momentuan, ez? Ba, argumentua edo zer kontatuko den bai, baina aukera asko da be, nola kontatze horretan, ze ikuspegitatik da, edo zenek itzein modun, nola itzein modun, eta horrean ba, ariketa bat izan da. Mendizalea da Askue, eta ez du eskutatzen mendiarekiko lilura. Joan, ez dagoa, baso batean zaudenean, basoan zaudelako itxitasun hori da ondia, eta gain batean zaudenean, behiratzen dezulako inguruan, eta ikusten dituzulako, ioten zea, mendaurrea, eta ikusten dituzu Pirineo bat zuri, eta horrean, haunditasun hori da, ba, segun nun, ba, behiratzeko era diferentia da, eta gauza diferentiak ikusten dira, baita danaria polita. Jasotako sariarekin oso pozik agertu da. Iritza zait bidaia oso politia dela. Eskozia bada euska ezagutzeko moduko alderdiak eta izan dian guztiak eta esaten dute oso politia dela eta orduan erakargarria bada. Eta gainera iritza zait holako viaje bat Felipekin eta ba, mimo handiekin zaitutako viaje bat izango dela. Orduan berez ba, oso erakargarria da.